conocer a Ana Larragada, esa monote islari asko zerkizatzen dutela urte eskute, baina Ana Galarraga lehenik hori izatik aukago hemen, urtero eta jardun alde guztietan, ba, berak bere kontzientziak zer importantiko. Bera, bueno, elbia rekitatu, eta gauza asko egiten ditu, baina zientzia egiten zantera zea da bere lan eta eskerrik asko lujo bada ben horria eta esan duen bezala, urtero etortzen naiz, pospozik, eta oso ondo pasatzen dut, orduan, ba, opa, erori gintza egiten dikoa ez lasmatzen, nintxe, mendikan, boitu gabe egingo dut, baina, bueno, esan duen bezala, zientziak izate eratzera dedikatzen naiz, eta ez da oso ohikoa edo behintzak guain hartetan oso ezaguna. Eta orduan egin zut esplikatu, pixkatzen da nori. Gero nire, hiliari horrea nola iritsi nahi zen, ba, posterrean daukat azalduta eta galdetzen dut nahi azteo. Kontatuko dizu. Ba, zientzia egitarte datzea, ba, zientzia dibulgatzaiok, azetariok eta komunikatzaiok egiten duguna, eta azken finean da, zubilan egitea, ikerketa munduan eta zientzia munduan gertatzen dena, eta gizarte oroko horari kontatzea. Da, nolabait, itzultzaile lanak egitea. Ze oso hizkuntza teknikoa eta erabiltzen da zientzia munduan, eta hori ba, kontatzeko moduan eta ulertzeko moduan, ba, azaltzea izaten da gure zeregina. Eta hori zertarako? Ze zertarako da hori importantea, bueno, ni komentzitutan da importantea, hori, joan ez da hori batu dezakego baina. Nik uste dela ez, ja, abidez, ba, guain oso purilan dago, transizio anarkotikoa. Eta hori dela eta, ba, igual jarri nahi dituzte, zuen erritikan gertu dagoen, ba, mendiren bat, eneo, aizerrotak eta batzuk alde daude bestia kontra, horre gainean iritzi bat izateko, importantia da ulertzia, zer da horren natzia, eta horretarako, ba, oso importantia da ezagutza zientifikoa, teknikoa izatea, eo transferikoa nahi dituguna da ez, eo txertatuko behan edo ez, txertatzeko eta zetxerto, eta, bueno, ba, gauza horiek iritzi bat izateko, iritzi kritiko bat izateko, oso importantia kultura zientifikoa izatea, bat izatea, edo zein gauzatan dut. Gero gainea, ikertzeketa egiten dutenek, badaukaten nola baiteko zorra edo gizartearekin, ze gizarteak laguntzen die beren lan horretan, behar baino gutxiago laguntzen da nima ere, baina, bueno, hori itzuli nahi izaten dut, eta horretarako, ba, hau oso bitarteko nada ez, ba, jendeak ulertu dezan, zergatik inbertitzen da, diru hori, ba, dindez, txertoen inbertetan. Eta beste bada, ba, ikertari berria sortzeko, eta tiztu nahi izan behar da nima da, ba, ez da hoez erdiri hori, jarraitzea baino, ikertzen eta ezagutza zabaltzen, eta horretarako ere, ba, nio. Zein izan daiteke ba, zientzia komunikatzailea edo liburu batzailea, edo zein, izan daiteke lokazio bat, enan dago eskazue, izan daiteke ni, ba, ikasketa zientifikoa ditu da pertsona bat, eta izan zaitezkete zuek, abidez, beka, ui, ba, beka mozimo dugu, zientzia aztokan, nimon egiten den aztoka horretan, ba, ikasleak berak, zeuk, bihurtzen zarete, zintzea edukatzai ez zegoen proiektuaren berri ematen bai gozien, handikan pasatzen nien guzti. Eta hori nola egiten da? Ba, egiten da, batez ere, aldera gainez, importantena. Horretarako behar da, jakin gina. Baina, bueno, egiten da hori, galdera eginez, gero hizkuntza eta baliabide egokiak erabiliak dira, eta batez ere, oso importantia da, ba, hau txamati hauzan gabiltzanei, eta beti ere, erantzun gizunez eta duraz jokatzia. Da, azken finean, guk aukeratzu, jau zer kontatu eta nola. Bok, ja, ba, ba, erantzun ditu nondi da daukagu. Zeria posizio bat hartzen dugu, ez? Ba, hori, beti kontuan izatea, importantea ez, eta, oza, hori, kontuan izateko. Eta, beta horreko moreak jantzita egin dara gani. Eta zer dakik egin dara betorriko morea jantzita, doba da horako diskriminazio argi bat emakumezko kontra, eta beste kolektibo bat kontra dira, baina emakumezkoak erdile izan da, nabarmena goa da. Eta hor daukazuen grafika horretan ikusten da oso ondo. EHU, ba, bere karrera guztietan daukan ikertzaileen tibia da, ikusten dezuen korriz emakumezkoena eta proportzioa emakumezkoena, eta grisez dago
gizonezkoena. Eta ikusten duzu nola urteak aurrera egin ahala eta ibilbide zientifikoan, ikerketa ibilbidean aurrera egin ahala, nola emakumezkoak goazen desagertzen eta gizonezkoak areagotzen. Zergatik da importantia oreka bilatzea eta batetik eskubidea dalako, eskubidea da, eta bestetik azkeneko urte horietan erabakitzen da dalako zer ikertu eta zertan inbertitu dirua. Eta horretan, importantia guk ere erabaki jakartzea. Horregatik bat eta horreko moleak ezin dugu guken du. Eta nola gehiago, ba, danean, bai berreo, lurrez, aire, itsasoz, saretan, telebistan, irratian, podcastan, bueno, ba, bururatzen TikToka, gumilia, zirutimo, anezuen, bai, bururatzen zaizan guztia. Importantena, lehen osanetena, erantzukizuna da dukagu. Ba, balio batzuk izan berriak, zintzotasuna da horietako bat, apartasuna izan daiteke, eta espiritu kritiko horri eustia, da, importantena. Jakin mina, ja, bestela, ze lan aspergarria, ez da, bueno, ba, hobiten hau da, jakin mina izatea, eta danagarriko interes hori, eta hori eustia. Bilburrik ez izan galdetzera, ez pentsatu nio horrek izango duen, ba, eta hori nolatan ez dakit, ba, ez, baina nahi dut jakin, konta idaz, alde. Eta bat ez ere entzun, jendia zer nahi du entzun, zer behar du entzun, zer kalera dauzka. Horri erantzun behar dira, beraz, entzun dira. Eta hor jarri dizu eta bide bat, aldizkari gero da dauzkazue, eskura eman dituzte, baina badago bat alat, interneten gara, hile egiten ditugu, elkarrizketak ikertzaile gazteei, eta bakoitzak bere ikuspegian berri ematen digute oso modu pertsonalien eta kontatzen dute ba, zer izan zaien zaiena, eta nola lortu duten aurrera egitea, eta nola ikusten duten panorama. Eta daude, zintetako adar guztitakoa. Orduan, bueno, pista pila bat ematen dituzte, ze benetan kontatzen dute. Eta orduan, ba, jakin nahi baino badezue astrofizikari batek zer egiten, nola iristen dan bat izatera, ba, adibidez ikertzaile erizaina edo psikologoa edo matematikaria, ba, hor da euskazue adibide pila bat, ez da, gomendatzen dizu, eta adizkaria.erdiaz.eus ekinean, edo Google-en jarri, eluia da adizkaria, ekinean eta aterako zaitu. Eta horrekin, bukatu da, denbora, ondo, ba, eskerrik asko,